zelako? Ba, ore bat izan da bestan, eta Donostiako aurriak disfrutatzean. Oso, no? Eta ez du, Jaimar? Ore bat izango da, erdi bukituta nago, denetarik pozik. Erretxa da, tokorra handia izatea? Bueno, baditu, entrevistak baditu joateko, eta, bueno, ja joaten ari zizkigu kulturitasun horiek, eta... Bueno, batzuek lasai oso ondo ingo ditute eta, bale? Bale! Bueno, ba, eio, eskikazko.